Herritar dinamika da gure esku dago. Baldintzarik eta aurre iritzirik gabe. Beste mila gaitan egon daitezkeen jarrera eta desberdintasunetatik haratago, gure herriaren etorkizuna erabakitzea geuri. Herri honetako biztanle guztiei, baina ez beste inori dagokiola uste duten guztiei. Mezu hau gizarteratzea, joera eta ideologia ezberdinekok elkarrekin egin beharreko bidea dela uste dugu, harik eta bide horrek erabakitzeko eskubidearen bideburutzeraino eramaten gaituen arte behintzat. Horregatik guztiagatik, nik ere ondoko aldarrikatzen dut. Euskal Herria nazio bat da. Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea du. Euskal Herritarroi dagokigu erabaki hori. Irunen, adierazpena ehuntzeko. Eta ez gure artekoak bakarrik. Mundu zabaleko gainerako herri eta borondatekin ere josi behar dugu hartu emana. Besteak besteen, esperientziak trukatu eta elkarrengandik ikasteko. Gaur hemen dugu gurekin Eskozia, Flandria eta Kataluniako testigantza. Eta bost bideen horri ere zentzua eman nahi izan dugu, azkenen hemen bakoitza bere ama eta bere aitan seme edo alaba geha, bakoitzak bere eremukoak, eta gu nahi duguna da, berdin duze bideetatik gatozen bakoitza, badukagu puntu bat elkar lotzen gaituna, bost bide ezberdinetatik etorri algara, eta nahi esku bakar baten elkartzen garen ideia hori, nidartu nahi izan da irudi horren egitegi. Eta abaniko modun, ikusten modun, zabaltasun hori, irekitasun hori, eta ez, benetan, transmititu nahi den rollo horri edo heltzeko impulsua. Berri horrek koinziditzen do Europa mendebaldeko, bai Katalunia, bai Eskozia, bai Flandiarrak, Europa mendebaldeko ziklo berri batekin koinziditzen du Euskal Herriko ziklo berri honek, ezta? Eta segurazki gu gaudenon, hemen gaudenon guztiok inok ez du berriz horrako gertaera bat ikusteko aukere izango, ezta? Hau da, momentu handi baten aurrean gaude, ezta? Helburua ez da abertzalen arteko metaketa bat sortzea. Zer eta gure aldarrikapena ez da abertzalea. Gure helburua da demokraten arteko metaketa bat sortzea herri honetan politikoa baizik. Edozein norabide politiko hautatu ahal izateko beharrezkoa daukeun aurre oinarri demokratikoa.